Bizitza berria eta betea es una iniciativa en colaboración que lo que pretende es contribuir a entender qué es una vida plena. Es una iniciativa que ha tenido una primera parte de investigación en la que se han identificado cuáles son algunos de esos elementos que contribuyen a una vida plena. La familia, los cuidados, la salud, las relaciones, un proyecto de vida, el bien común. Todo eso nos ha dado pie a desplegar en Lezo, un municipio que había tenido un gran interés en poder proponer esta iniciativa a las y los lezoarras, proponer esa reflexión a la que les hemos invitado. Bigarren fase horretan, lehenengo zatia izan da Lezo ezagutzea. Eta horretarako ni konektore komunitario moduan egin dudana izan da Lezoko elkarte, pertsonak eta espazioak ezagutu. Ibili naiz Lezo barnetik, gonbidapen espres bat egiten, eta ere, lehenengo harreman hori sortuz. Prozesu parte hartzailea izan da, non diseinu parte hartzailearen metodologia aplikatu den, eta 9 hilabetetan zehar bibetokian elkartzen aritu gara. Bibetokia izan da, bide proiektuari zehaztutako espazioa eta bertan elkarrekin hausnartu, ideatu eta prototipatu egin dugu. Letza bizi proiektua da gure egunerokoari zentzua ematen dion arrazoia. Hau da, ni eta nire ingurukoak ongi egoteko, ongi izateko, bideratzeko, saiatzeko, egiten dudan gauza guztiak. Niretzako, norberaren buruarekin lasai egon, gaizki egindak edo okerrak barkatuta, eta ondo eginak, txolotuta. Para mí la vida plena es lo primero tener salud, un poco ausencia de problemas cotidianos, si puede ser, y luego pues hacer cosas que me gustan, sentirme bien con las cosas, con las personas. Han sido encuentros donde hicimos dinámicas que nos han permitido conocernos, conectar, soñar, pero también pasar vergüenzas, superarlas, empatizar, co-crear e incluso festejar. Nik uste dut garrantzitsua dela harremana sakontzeko entzun eta jakin behar da, besteai entzun eta besteak zuk hitz egiten duzunean ere, besteak jakitea zure hitza ere balio badula. Siempre hay gente que te aporta algo, es importante porque hay que conocer a la gente. Emaitzei dagokionez, lortu duguna izan da, alde batetik, elementu, dimentsio eta kontzeptuak lantzea bai alderdi individualetik, bai kolektibotik, horrek zertara eraman gaitu, emaitza jakin batzuk lortu beharrean, are eta galdera gehiago, planteatzera. Beste alde batetik, identifikatu ditugu lau aukera edo ideia, lezoarren beharretatik abiatuta, lezon lurreratuko ditugunak. Eta azkenik, lortu dugu alaber, partaideen arteko harreman horiek sendotzea eta finkatzea. Sentitu naiz gustora, esperantzakin jarraituko dutela, eta gai gehiago ateratzen dien eztabaidatzeko.